Gari, io biten zan edo, Bai, bai. edo salduiten zan, iot da gero edo, Ez, edo eiubarik aterau. saltzea zen nahi zizen eiubarik. Panaderi itara tolen, eiubarik saltzea zen, gari bai, da eiubarik. Eta etxean guruko zu eio, eio eta erkarte zen, por ejemplo, latxun behitu iren, eio eta erien, gari bastante ondo. Latxun eio eta erien, da... bai, ba, osan, garireko harri espeziala egukit zituzen, bai. Beste harri klase bat. Ez da bardu, ez da iguala. Artoa eta gari ereko igualak ez da. Batzuk ez hori nahi den artoa garrit. Ze, maiori artoa izitzen.